egia esan, 50 urtek, hortako ematen duelako, oso oparok izan dielako 50 urtek, eta ospakizunetako garai edalako, ez? Eta gero ere, hemenoteko ideatea zanen, marroi bat ote zan, olako komentarioak eta egia esan ez da marroi bat, plazer bada. Plazer bada gaur hemen zuekin otea, ze azkenen, KAF lab erreferentea handi badalako, kristolana egiten duen sindikatu badalako, eta bi batzuek eta jarraitu olaxe. Birpentsatzen, jarri genion, bere momentu ningen duen gogo eta sakon horri, langile guztien errealitatea erantzuteko, hasierako sustrai horietatik aldendu gabe ekosozialismoaren, feminismoaren, antirrazismoaren edarietatik edanez, eta etengabe birpentsatzen jutea tokatzen zaigu, ez? Eta momentu honetan begirada jarrita eta pixka nazioartera begiratzen baldin badeu, ikusten nahi gana da eskuin muturra fasismoa nola indartzen, abiadura bizi baten indartzen, eta Trump, Milei, Orban, Abascal, Le Pen, olako izenak entzitu ditugunean, horiek ez die zoro batzuk hortik daudenak. Horiek die fenomeno argi batzuk, sistema honek bizirauteko asmatu ditunak. Bortizkeria erabili behar duen sistemak asmatutako fenomenoak, ez? Eta horrei, aurre egitea dagokigu. Beste adar garrantzitsu bat lan osasunaren defentsan, amiantoak kalte asko eragindulako, lantegi hortan, eta beti, enpresaren interesen aurrean borrokatzen eta eragindako langileen alboan jarrita. Presoen alde, bestelako jantoki eredu baten alde, euskeran alde, hainbat eta hainbat gauza aipatu ditzakegu. Baina nik gaur bereziki gauza baten jarri nahi dut arreta. Eta hori da, Palestinar herria bizitzen nahi den genozidiaren aurrean, KAF-eko langileok eta KAF-eko labekok askotan modu justu batean hainbat komentario entzun behar izan dituzue, eta hor balian jarri behar dena da, genozidia irmo salatzen egoteaz gain, enpresaren aurrean ere tinko mantendu gehala, Jerusalengo proiektuaren aurka azaldu gehala, Gernika Palestinak azken antolatutako mobilizazioan ere erantzun borobila emantzala, beste enpresa askotan ez bezalakoa, eta hor argi eta garbi adierazten deula Palestinako herriarekin elkartasuna. Eta gaur berriro ere hemendik adierazi nahi deula. Palestina, askatu!